Pailazoek proposatu zidatenean abentura hontan sartzea, oso ondo jakin gabe nun sartzen nintzen, baietz esanien segituan, banekielako positiboa izango zala, eta segurazki ikasi egingo nuela bidean. Behin bukatuta, ez naiz damutzen, naiz eta batzutan luzea izan den, izan ditugun atzera aurrerak espero ez genitunak, baina benetan positiboa izan da pailazoen benetako izaera ezagutzea eta batez ere inguratzen duen jendea ezagutzea. Nik eskertu behar dizuet, gure une gogor hauetan, gogorraietan, zuek lagundu izanagatik, eta minari eta kolore grisari, kolorea ematen erakutsi diguzue, bai guri, familiari, eta nik uste dut Euskal Herri guztiari. Segi horrela, eta asko maite zaituztegu. Beharrezkoa da humorea eta laitasuna, eta behi esker hori lortu dugu, ez? Eta gure piratatxoek gainditu dutela gaixotasuna, eta gainditu dutenek ere hori jaso dute beraien gandik, ez? Zorionak eta jarraitu horrela! Maite zaituztegu! Orain artekoa unkigarri izan da, 25 urte horretan, datozen horren beste urtetan, espero du lanien jarraitzea, eta zuek bai, gaztetxeei laguntasuna eskaintzen egotea, eta zorionak eta eskerrik asko. Ehun urteko aldia hartu du, beak gaztetan itezun zeuzkan inspirazioak eta kantagintzakin, musikagintzakin, eta gaur hor pusketa hori jazal ze horri eman diguten pusketa horrekin, 100 urteko distantzia ikusten du. Edarra izan dek, Manolo? Oso ona, idanak bateriatik azita, sasofon bajokin bukatuta. Turrizita Porrotxe eta Marimuzioz ezautzea, netzat ezan mundu berri bat ezautzea, freskotasun handia horrekin. Gaur etorri nauk, pentsatuz, gaurko bat izango dela olak sarritan izaten ditugun aktuazio bat. Eta derrepente, adios, taberna zuloan sartu berra, hemen ze pasatzen da. Pentsatu egiten, ben tabernan sartuta, olako aktuazio bat, netzat aktuazio bat izan dek, ez da, Iruneskak izan, beste mendi dala, gorriti dala, eta oso zoragarria izan den ez. Azkeneko maratoian esan bezala, arro sentitzen itzela lasarte izateagatik, lasarte horiatar izateagatik, gaur ere gauza berdina izango dut. Arro sentitzen naiz, lasarten dauzkagon pailazoekin, lasarte horiatar pailazoekin. Zorion du nahi ditut, eskerrak eman egin duten lanagatik, eta guretzako auspoa da. Auspoa etorkizunean aurrera lanean jarraitzeko, euskararen alde, euskara berreskuratzeko. Eta Porrotxek jarri bezala hemen, sentitu, pentsatu eta ekin, beti elkarrekin. Eskerrik asko, Pirritx, Porrotx eta Marimototx. Esan elkarrentzat ere, arro gaudela eta pozik viaje honetan bidaide izan geralako eta guk ere ikasi dagula. Kaixo, hemen gaude, Lasarten gaur aurkeztu dugu Pirritx, Porrotx eta Marimototxeko liburu bat eta neska guapa hau parte hartu du, baina guk lehengotik ezagutzen ginen, ez? Eugeni aipatu izan da liburu honetan, eta begira, liburu honen aurkezpenari esker, orain berriro elkarrekin gaude eta elkarren berri izan dugu, eta hemen ari gara pixka bat, hobeto ezagutzen. Ea berriko ikusten gara. Aber aukera daukagun, Bimoizo.
egun honetan hiru gauza biltzen dira. Alde batetik, garai batean erregintzan hasitako bidea, erregintza hori gero bilakatu zen irregintza, eta gaur da arrogintzako eguna, arrogotoko eguna, egindako lana oso importantea izan da, luzea izan da, eta batez ere aurrerantzean ere politia izango dela eta ziur nago. Horregatik zorionak eta benga, segi aurrera. Izan du dira loteri bat ezala, loteri erosi itzen duzu, baina niretzako pirritxen mundua, pirritx, porrox, marimototx, takolo, ta kuadrilla, aur mundua hori, niretzako izan du da loteri bat. Ni aitarekin mendia joaten itzelaik, badaude bideak, xenda, azindak indakoa, karreterak, gurdiak indakoa. Baina badau bidea txurra, atxurrak inditzen dena, bide berri bat. Orduan etzako pirriz, porrox eta marimototx indute bidea txur bat, aurran mundua hori da bide berri bat. Oain arte, edade honekin, da ikusten zahartuta eta hainka bat beste munduan dakasunien da hori dana pentsatzezu pixat eta esatezu gure bizitza esan da lan egin, ondo jan, diru pixkat eukin horian etxia egosi, eta automobiliare bai eta gero bueltan mundu eman. Eta hori aztu geha gauza batekin, kulturakin, lehetzen behar dara, ikasin behar dara, universidadiak euki behar dara. Eta gauza horiek oain nahi gertzen, eta nik gauztua iruditzen zait horako gauza bat dela, eta oso posinikoa. Burreko arte, agur. Nire aldetik bakarrik, zorionak, eskerrik asko, eta zuen gonbidapena, liburua irakurri eta ikusi, zesaiatu gera hor, urte hauetan, ibili garenok sentitu duguna eta pentsatzen duguna azaltzen. Orduan, etxeko lana da, kaleko lana, eskolako lana, denon lana, gure ziketa. Eta horrekin jarraitu nahi dugu horrela, Feri. 25 urte sentitu pentsatuekin. Ni paiazuen munduan amatasunetik sartu nintzen, baina ondoren beraiekin tripetatik, amagoiak esaten duen bezala, tripetatik ezagutzeko aukera izan dut. Eta egia da, ibilbide zoragarria dela, eta orain beraiekin batera ibilbide horretan parte izatean niretzat plazer bada, eskerrik asko, eta zuekin jarraituko dudala esateko hemen nauzue. Eskerrik asko! Paiazoekin 4 urte hauetan aukera izan dut antzerkian aritzeko, lantzeko, Euskal Herri osoan zehar, antzerkia eta nola gainera. Herriarekin, koloretsu, alaitasunarekin eta bizipoza zabaldu nahian. Sentitu pentsatuekin. Niretzat plazer bat da zuen ametsak bete irudiekin. Beti grabatzen, zuek egiten dituzuen gauzak grabatzea, jasotzea irudietan eta gero denoi zabaltzea. Niretzat azkenengo urte hauek plazer bat izan da zuen bidean egotea. Zorionak, 25 urte hauengatik. Nik esan nahi dut, lehenengo, eskerrik asko, zeaten bezalakoak izateagatik. Oztopo eta ostikada guztien gainetik, aske zeatelako. Eta zuen askatasunari esker, gizarte berri bat sortzeko itxaropena pizten aizeatela gu denon bihotzean. Aupa zuek. Nei astu intzaidak esatia mila esker.